bildu gara, aldarrikatzeko Euskal preso guztiak etxera etor daitezen, eta aldarrikatzeko presoak etxeratzearekin batera, gatazkaren mamiari ere heldu diezaion. Hemen presoak egon dira, egon delako gatazka armatu bat, egon delako bortizkeria handia, baina bortizkeria hori bi aldetatik egon da. Eta alde batek milaka gartzela urte izan dituen bitartean, beste aldean ez da inolako gartzelarik egon. Ez da gartzelarik egon Mikel Zabaltzaren heriotzaren erantzuleentzat, ez da gartzelarik egon torturatuen, torturen kasuen erantzuleentzat, ez da gartzelarik egon Galen biktimentzat. Galen biktimek pairatutakoaren gatik. Eta guk ez dugu nahi gartzela gehiago egotea. Ez euskal preso politikoentzat, baina baita ez da ere beste aldearentzat ere. Guk nahi duguna da, benetan justizia, erraparazioa eta aitortza egotea. Biktima guztientzat, inolako diskriminazioa gabe. Eta zintzotasunez azter dadin zer gertatu den herri honetan. Eta benetako demokrazia eta bakea ezarri dadin. Non eskubide guztiak errespetatuko diren, pertsona guztien eskubide guztiak, bai eskubide laborala, eskubide sozialak, eskubide politikoak, eta non Euskal Herria bere buruaren jabe izango da.